Bazen benizka bat matematikak asko gustatzen zitzaiona, baina euskara klasean ez zuen kasurik egiten. Sara, ez zuen kasurik egiten, eta nola jarraitzen baduzu hurrengoan liburutegira. Sara asko aspertzen zen, eta horregatik hitzak batzen hasi zen. Ez gehizion, etzion. Ez gehi dago, ez dago. Ez gehi nuen, enuen. Ez gehi luke, eluke. Ez gehi gaude. Sara, matematika klasean ona zen, baina euskara hitzak batzen hasi zenetik ez zuen kasurik egiten. Sara, baina zer gertatzen zaizu? Lehen arreta asko gartzen zuen nire arloan, baina orain espero ez gertatzea. Ez da berriro gertatu. Zuen lekua da. Euskarako irakaslea hori ikustean, ikusi zuenetik irakasten segitu zuen, eta orain oso garrantzitsua da.